Bueno, barduan ya, kompostatzen hasiko gara. Kompostatzen hasteko, bueno, ya kompostagailua montatuta daukagula. Egingo duguna beti, ba, bueno, ikusten duzuenez, kompostagailua azpitikan irekitzen da, eta irekita utziko dizuet ikusteko, ba, lehenengo pausua zein den. Sare metalikoa jarri eta gero, egingo duguna da, ba, azpian, ohe bezala, 10 cm geruza bat jarriko dugu, ba, material lehorrarekin, ez? Adibidez, ba, bildu ditugun ostoekin edo, egingo duguna da, azpian bota, eta geruza batekin, ez? Ondo zabalduko dugu, barruan dagoena. Eta gero ere, ba, bueno, zuek garbigunean lortutako material lehorra ere bota dezakezue, ba, horraztiko geruza edo egiteko, ez? Azkenen, ikusten zuenez, kimaketako egindako produktua da, horraztin botako dugu, eta hortik aurrera, hasiko gara, ja, gure komposta prozesuarekin. Kompostaren prozesua azaltzeko, ba, kanpoan dugun komposta gailura jungo gara, eta han azalduko dizuet nola egin. Askotan, komposta gailua irekitzen dugunean, ba, eltxoak eta agertzen dira, izaten da, fruta biztan usten dugulako, bale? Hortarako ingo duguna da, egunkari izati bat jarriko dugu gainetikan, edo bestela material lehorrarekin ondo tapatu, bale? Eltxoiek ez agertzeko. Bueno, lehen ikusi dugunez, azpian sarea jarri dugu, komposta gailua montatuta dago, eta kompostatzen hasiko gara, bale? Azpian ja jarri dugu material lehorra dan geruza bat, eta gure hondakin organikoa botatzen hasiko gara. Orduan lehen sortutako hondakin guztia botako ditugu. Adibidez, sukaldean ditugu hondakin organiko guztia botatzen baitugu. Gure ohitura izaten da, kubo bat botatzen badugula materia hezearekin, gauza bera egitea material lehorrarekin, bale? Beste kubo bat. Gero zuek ikusiko duzue, barruan daukazuen produktua oso lehorra edo oso hezea dagoen. Orduan horren arabera botako duzue material lehor gehiago edo gutxiago. Baina hemen egiten duen klimarekin, ba, beti komeni da, ba, material lehor pixkat gehiago botatzea. Ze askok egiten dutena da oso gutxi bota edo ezer ez bota, eta lortuko dugun produktua oso hezea edo lokaztuta izango da. Orduan hori, kubo bat material hezearekin eta beste kubo bat material lehorrarekin botako dugu, bale? Behin kuboak eta bota ditugula, azkeneko pausua izango da, aireztatzea, barruan dagoena nahastea. Orduan ikusten duzue, aireztatzailea. Lehen aspaldi, ba, ziren aireztatzaileak, ba, bueltaka zebiltzanak goraino. Orain bakarrik, ba, hori, bi edo hiru bueltakoak izaten dira, zertarako? Ba, bueno, ez dugulako behar barruraino sartu beharra dena nahasteko, baizik eta azkenengo geruzak eta nahastuko ditugu, bale? Orduan, kompostagailu txiki honetan egingo duguna da, bueno, lau edo bost puntutan sartuko dugu gure aireztatzailea, eta goraka tiratuko dugu, bale? Behin aireztatu dugula eta ondo tapatuta utzi dugula, azkeneko pausua da ondo tapatzea. Zergaitik, ah, bueno, ikusten duzuenez, gaur euri pixkatari du, eta tapa irekita uste badugu, barruan daukagun guztia bustingo zaigu, eta botar dugun material lehorra ez du ezertarako balio orduan. Orduan kontuan euki, beti ondo tapatzea, nahi zanez gero, kandadu bat jarri, edo lehen ez bezala ere, harri bat jarri gainetikan, bale? Eta hori da guztia.